Arratsalde on guztioi, eskerrik asko torturari buruzko nazioarteko konferentzia honetara etortzeagatik. Eta deus baino lehen barkatu atzerapenagatik, bai. Eskerrik asko hasteko Nafarroako gobernuari, konferentzia hau posible egiteagatik. Eta ohar bat ezer baino lehen. Dakizuenez, itzulpen zerbitzua dago, entzungailuak eta hartzaileak eskuartean dituzue. Lehenengo kanalean euskaraz entzun dezakezue, bigarren kanalean gaztelaniaz eta hirugarren kanalean ingelesez. Edozein arazoa baldin baduzue, eskatu laguntza hor sarreran. Comentaba que, como sabéis, hay servicio de traducción, se han repartido auriculares y receptores en la entrada. En el canal 1 podéis escuchar en euskera, en el canal 2 en castellano y en el 3 en inglés. Si tenéis cualquier problema, os atenderán en la entrada. Eta orain bai, Nafarroako Torturatuen Sareak antolatutako laugarren konferentziari emango diogu hasiera. Bai, laugarrena, ongi esan dugu. Eta aurtengo izenburua inpunitatea, errepikapenaren eta erreparazio ezaren bermea. Ta gure ustez ezin impunitateari buruz hitz egiten hasi palestinar herriaren genozidioa salatu gabe. Gogora ekarri nahi dugu Mahmoud Darwish poeta palestinarrak idatzitako poema. Ikusiak ditugu. Hemos visto los rostros. Gure seme-alabak azken espazio honen leihoetatik botako dituztenen aurpegiak. Gorriz tindaturiko lurrinez idatziko ditugu gure izenak. Eskua moztuko diogu kantuari, geure haragiak osa dezan. Darwishek iragarri bezala, gorriz idatzita geratuko dira hildako milaka eta milaka palestinarren izenak. Baina guztiok elkarrekin borrokan jarraitzen badugu, sarraskia geldituko dugu. Eta ahanzturak eta impunitateak ez dute bataila hau irabaziko. Horregatik, dijoa hemendik, gure besarkadarik estuena Palestinako herriarentzat. Badakigu aski ondo jakin ere zer diren ukazioa, ahanztura eta impunitatea. Esate baterako 40 urte joan dira non dago Mikel leloa gure herriko txoko guztietatik ozen entzun zenetik. Eta 40 urte pasa dira ere Mikel Zabaltzaren gorputz lerdena, gorpu marguldu bihurturik Bidasoan agertu zenetik. Mikel arnasik gabe utzi zuten hil arte. Bere aurretik ere eta ondoren Mercedes Ancheta, Vicente Lertxundi, Manuel Tomás Gómez, José María Quesada, Javier Escalada, Antonio Goñi, Juan José Munduate, Alfredo Valcárcel, José Arregui, Esteban Muruetagoiena, Juan Calvo, Gurutze Iantzi eta Xabier Calparsoro hil zituzten bezalaxe. Haiek ez bezala, guk egin zigutena kontatzeko aukera izan dugu eta kontatzeko erabakia hartu dugu. Horregatik, egin zigutena oso latza izan zela ozen esan dezakegu. Euskal Herrian inpunitate osoz torturatu dela esan dezakegu. Gure hitzak eta gure hitzak ere haienak direla esan dezakegu. Torturaren ondorioz Euskal Herrian 14 pertsonen hildakoen memoria gurea ere badela esan dezakegu. Eta batez ere esan dezakegu eta esaten dugu gure ardura badela ahotsa altxatzea. Guri egin zigutena inoiz, inori berriro ez egiteko exijitzeko eta hala izan dadin bermeak lortzeko. Impunitatea. Aurtengo konferentziaren izenburua da: Impunitatea. Inkomunikazioa aipatu dugu, egun horietan gertatukoaren proben ezabaketa, haien aurrean ikusitako markak, ubeldurak eta izu aurpegiak izkutatzen dituzten mediku forentseen txostenak, marka horiek sortu dituen tortura, salatzen duten lekukotzak ukatzen eta aintzat hartzen ez dituzten epaileen jarduna, horren guztiaren izkutatzea eta ukapena egiten duen erakundeen jarduna. Zer egon da horren atzean? Nor egon da horren atzean? Nortzuk dira erantzuleak? Zergatik eta zertarako egin dute, egin digute hori guztia? Eta noizko egia? Noizko aitortuko da Nafarroan eta Euskal Herri osoan sistematikoki torturatu zela? Makinaria oso bat prestaturik zegoela estatuaren erantzukizuna estaltzeko. Estatuaren impunitatearen harresia handiegia da, gogorregia eta jende gehiegik sostengua izan da urtetan. Baina bada garaia harresi hori eraisteko, guzti honen atzean ardurak egon badaude, eta gutako askorentzako ardura horiek estatuak berak onartzeak erreparatzailea litzateke. Mundu osoko torturatuok nolabaiteko esperanto moduko bat hitz egiten dugu. Hitz egiten dugun hizkuntzan hitz egiten dugula elkar ulertzen dugu. Gauza bera gainontzekoei kontatzen dugunean arrotzak sentitzen garen arren. Urtetan jasan behar izan dugu isiltasuna, ukazioa, sinestuko ez digutenaren beldurra. Ezin genuen kontatu, probatu ezin genuna. Baina gure inguruan eraikitako isiltasuna eta ukazio harresi hori impunitatea ere bada. Gure kontakizuna geratzen zaigu. Guk kontatu ezean, gugatik inork ere ez duelako kontatuko. Horregatik, aitortza eta erreparazioaren bidean jauzi bat emateko Nafarroan ireki den atea zeharkatzeko hautua egin dugu. Eta horretarako Nafarroako gobernuak martxan jarritako legeak, 16/2019 legeak, eskaintzen dizkigun aukerak erabili nahi ditugu. Gure egiten dugu Rita Peña txiletarrak aurreko urteko konferentzian emandako aholkua. Se ha abierto una puerta, aprovéchenlo. Hala uste dugu. Nafarroan eta Euskal Herrian tortura modu ofizialean aitortzeko eta erreparatzeko garaia badelako. Egiaren bila dagoen impunitatea eta bere mekanismoen kontra ahotsa altxa duen eta justiziaren eta askatasunaren alde borrokan dagoen herri batera zuzenduko dugu begirada jarraian, Irlandara, hain zuzen ere. Horretarako John Finucane abokatu eta parlamentaria gurekin dago, eta bera laguntzen Iñaki Soto Garako zuzendaria. Ongi etorriak. Bai. Lehenik eta behin eskerrik asko etortzeagatik eta eskerrik asko, Gracias por venir. Jon ere etortzeagatik. Gracias también a Jon por venir. Jonen bisita bereziki egokia da gaurko egunerako, hain zuzen ere impunitatea delako berak eta bere familiak, jasan duten, tratua britainiar agintarien partetik. Askotan tokatzen zaio Joni, izatea Pat Finucaneen semea. Pat Finucane oso labur esateko da gure Josu Muguruzaren antzeko zerbait. 89an akatu zuten, eta ordutik bere familia dago borroka luze batean, honen alde egiteko. Barkatu. Maybe you need. Esaten nuen bezala, oso gonbidatu aproposa da eta hain zuzen ere prestatzeko orduan saiatu garena egiten izan da ikustea zeintzu diran antzekotasunak Euskal Herria eta Irlandaren artean. Vale. Pixka luzatu beharko naiz nere borondatearen kontra, nere asmoa zen berak dena hitz egitea, baina bueno, problemas del directo. Esan bezala, Joni askotan tokatzen zaio erantzutea Pat Finucaneen semea bezala. Pat zen abokatua, Belfasteko abokatu bat, eta 89an bere etxean sartu igande batean, eta 12 tiro jo zizkioten eta bertan hil zen. Baina John Finucane ez da bakarrik Paten semea, horretaz aparte izan da bere bizitza guztian aktivista bat giza eskubideen eta egiaren alde, impunitatearen kontrako aktivista bat, bera ere abokatua da bere aita bezala, eta zentzu horretan ondo ezagutzen du zer den impunitatearen aurrean aritzea eta nola egin behar dan etengabe bai kalean eta bai epaitegietan egoera horren kontra. Eta horretaz aparte ere, John politikari errepublikar ezagun bada Belfasten. Gaur egun Londresen parlamentaria hautatua izan zen, eta horrek eraman du ere bertan hain zuzen ere bere kasuagatik borroka egitea. Luzatu behar naizenez, ez naiz sartuko berak esango duen horretan, baina batez ere ezagutu behar dena da irlandarren eta gure artean dagoen desberdintasun nagusia da gurean torturak izan baldin badira batez ere errepresioaren ardatz nagusietako bat, gerra zikina daukagu, daukagu ilegalizazioa, kriminalizazioa, baina beste gatazka batzuekin konparatuta, torturaren erabilera sistematikoa, zuek zarete horren testigu, baldin bada gure gatazka ezaugarritzen duena, irlandarren kasuan, hori lehenago amaitu egiten da beraien borrokari esker hein handi batean, eta horrekin batera dago kolusioaren auzia. Kolusioa da, hain zuzen ere, indar paramilitarrek eta administrazio ingelesak eta Irlandako egitura kolonialek daukaten elkarlana errepublikarren aurka egiteko. Batez ere errepublikarren aurkako atentatuak egiteko. Lealismoaren eta unionismoaren historia ezin da ulertu kolusio hori gabe. Eta hain zuzen ere, Pat Finucaneen kasua da oso adierazgarria, kolusio hori ematen delako goi mailaraino, ez? Askotan, hemen ere zuei gertatu zaizuen bezala, tortura aipatu egiten da zea bat balitz bezala, ez? Zerbait gertatu zaio, norbaiti eskua jun zaio, toki guztietan dago sagar txar bat, honelako kontuak esaten dira. Eta Irlandan ere hori gertatu da, kolusioarekin, ez? Ez, badago polizi bat lotura daukana talde paramilitarrekin, baina pertsona bakarra da, ez dago egitura zeharik, horren ordez, gertatu dena da eta bere kasuak erakusten duena da kolusio hori izan dela sistemaren ezaugarri bat. Alegia, sistemak bultzatu duen politika antiterrorista deitutako horretan, administrazioaren, poliziaren, alor politikoaren eta gero talde paramilitarren arteko elkarlan hori oso estua izan da eta horrek ahalbidetu du hori bihurtzea estrategia. Orduan, hitzaldiarekin egingo duguna da, batez ere, berak azalduko du Irlandako egoeraren ezaugarriak, zeintzuk izan dira, hain zuzen ere, bertan errepresioa egituratu duten elementu horiek bere kasutik abiatuta, baina berriro diot, ez da bakarrik Pat Finucaneen semea, horretaz aparte, giza eskubideen eta impunitatearen aurkako abokatua da, eta horrekin batera ere, impunidade hori bihurtu da ere Bai Irlanda eta bai Euskal Herria lotzen dituzten ezaugarrietako bat, ez? Nahiz eta errepresio hori oso modu desberdinean eman den. Ez dakit prest gauden. Bueno, berez prestatu dugu, nere plan guztia zan, behar baldin bazen esatea, hay un médico en la sala, izatea ingelesez itzuliko niona berari. Orduan, <laughs> hau da pixka bat. Batengatik, itzulpena egingo da gazteleraz bakarrik. Bai, comentábamos que por un fallo técnico va a haber la traducción simultánea, pero solo en castellano. Luego el canal 2, ¿vale? Bai, bueno, orduan, eso, tenéis que colocar en el canal 2 y la traducción será de lo que haga en inglés al castellano, bai, perdonad las molestias y... Eskerrik asko, go raibh míle maith agaibh, as we say in Irish, and I want to begin by saying that it is a huge honour for me to be here in the Basque Country, even though it appears I have brought some Irish weather for the evening, so I have to begin by apologising for that. I want to thank the organisers and the Navarra Network of Torture Victims for the invitation to speak. And I want to begin by acknowledging the courage of those gathered here, the survivors. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, ya está, ya está. Esto es un experimento social. We are having some troubles with the... So. Eta euskeraz ari gara, euskeraz kabinatik. Bai, el primero castellano, el segundo euskera y el tercero inglés. Es decir, va a hablar en inglés, nadie necesita el tercero. 1 y 2, vamos a intentarlo otra vez. Okay, let's try. Start again? Yeah. Okay. Yeah. Thank you, I'm sorry. Eta gu euskaraz egiten ari gara. Bueno, has gaitezen berriro. Eskerrik asko, in Irish, go raibh maith agaibh. Eskerrik asko irlanderaz esan dudan, horrela esango dut, irlanderaz esango dut. Twice now do so for the Irish weather. De nuevo también porque me he traído conmigo el mal tiempo, aparentemente. Gracias a todos y a todas por estar aquí. Gracias a los organizadores y también a la Red Navarra de Víctimas de Tortura por su invitación. Y desearía comenzar reconociendo la valentía de los aquí reunidos. Valentía de los supervivientes, familiares, defensores de derechos e investigadores, cuya perseverancia ha transformado el silencio en testimonio. Cuando hablo de verdad e impunidad, no lo hago simplemente como un observador académico, sino como alguien cuya familia ha sufrido las consecuencias de la violencia y el encubrimiento del Estado. Mi padre, Pat Finucane, fue asesinado delante de mis ojos. As we sat down for Sunday dinner in 1989. Amaren ondoan afaltzen ari ginela, afaltzen elkarrekin, eta bere hilketa ez zen halabeharrez gertatu. Testuinguru politiko eta juridiko jakin batean gertatu zen, non eskubideak defendatzen zituztenak aurkaritzat jotzen ziren. Nire familiarentzat esperientzia horrek lan bizitza oso bat printzipio baten inguruan markatu du, hor erakusten du. Izan ere, gizarte demokratikoak ezin dira egia ukatzearen gainetik eraiki. Irlanda eta Euskal Herria desberdinak dira historian, hizkuntzan eta inguruabarretan, baina zenez elkar ezagutzen dugu. Bi herriok tratatu gintuzten ez geure etorkizuna aukeratzeko eskubide zuten herrialde gisa, baizik eta arazoak zituztenak eta bertan segurtasun arazo horiek bide excepziozko. Etorkizunak egin behar zen, eta hori guztia azkenan izan zen zentsura, epaiketak eta kolusio gisa ezagutu zen hori. Hau da, estatuko ez ziren agenteak erabili ziren estatuko erakundeek geroago uka zitzaketen ekintza horiek egiteko. Hemen Euskal Herrian askok tortura, jazarpen politikoa eta kriminalizazioa jasan zituzten. Terrorismoaren aurkako borroka epigrafe zabal horren pean. Eta tresnak aldatu egin ziren, baina logika berbera izan zen. Errepresio eta autodeterminazioaren ukazioa txanpon baten bi aldeak dira. Estatu batek herri batek bere etorkizun politikoa aukeratzeko eskubidea ukatzen dionean, azkenean norbanakoaren eskubideak murrizten ditu ukazio hori mantendu ahal izateko. Horren ondorioa abusu ziklo bat da, sekretismo bat dakarrena, tortura eta ondoren justifikazioa, heriotza eta heriotza horren ondoren isiltasuna. Irlandan tortura auzi formal baten xede izan zen. Irlanda Erresuma Batuaren aurkako kasuan hor gizon txanodunen kasutzat hartzen zen, non 14 gizon gizonei zentzumenak ukatu zitzaizkien, jarrera estresagarrietan egon zituzten, txanoak jantziarazita, loa eta jana galarazi zieten 1978an Giza Eskubideen Europako Auzitegiak jokabide hori ankerra eta apalgarria zela ebatzi zuen, baina ez zuen tortura gisa definitu. Eta erabaki hori oraindik ere eztabaidagai dago. Hala ere, kasu horren garrantzia printzipio honetan datza. Izan ere, gatazkarik izan ez gero, nahiz eta gatazka egon zuzenbide estatuak gobernuak behartu egiten ditu eta auziak ahotsa eta ikusgarritasuna eman zien estatua normalizatzen saiatu ziren ekintza horiek. Kolusioak beste dimentsio bat ere bazuen. Nire aitaren kasuan ikusi genuen nola, inteligentzia agentziek, Britainiar armadaren indarrek eta bertako ikerketa unitateak eta poliziaren dibisio bereziak aukera eman zieten paramilitarren leialei zibilak eta giza eskubideen defendatzaileak jazartzeko. Nire ustez ez zen kontrol akats bat izan autu politiko bat izan zen, ukazio estrategia bat izan zen. Eta kasu horietan zigorgabetasuna, impunitatea ez da ustekabekoa. Abusuak ikertzeaz arduratzen direnak horietan inplikatutako erakunde berberak direnean sortzen da. Eta agintari nazionalek ekiteari uko egiten diotenean. Nazioarteko zuzenbideak hor esku hartu behar du. Eta hor hartzen du garrantzia giza eskubideen Europar Hitzarmenaren bigarren artikuluak hain zuzen ere. Bigarren artikulu honek bizitzareko eskubidea babesten du eta betebehar prozesal bat ezartzen du. Estatuak hiltzen duenean edo indarra erabiltzeagatik bizitza bat galtzen denean, erantzuleak identifikatzeko eta hala badagokio zigortzeko gai den ikerketa eraginkor eta independente bat egon behar du. Betebehar hori desagertzen Kolusio, tortura eta bizitza babesteko betebeharra ez betetzera hedatzen da ere bai. Irlandako familientzat bigarren artikuluan ezkutu eta arma bihurtu ziren. Hiztegi bat eta bide legal bat eskaini zituen sistema nazionalek huts egin zutenean. 1970eko hamarkadako jatorrizko epaia eman eta hamarkada batzuetara gizon txanodunek eta Irlandako gobernuak kasua berriz irekitzeko eskatu zuten, berriki desklasifikatutako materialetan oinarrituta. Material horrek erakusten zuen ministroek bazekitela erabilitako teknikak tortura zirela. Auziak definizioak berrikusi baino gehiago egin zuen. Egiak iraungitze datarik ez duela erakutsi zuen auzi horrek. Eta ezarri zuen estatuek bortxaketa berraztertzeko betebehar iraunkorra dutela froga berriak sortzen direnean. Printzipio horrek orain biktimei laguntzen die Irlandatik askoz haratago. 2003an Estrasburgoko auzitegiak ebatzi zuen aitaren hilketari buruzko ikerketak bigarren artikulua urratzen zuela. Ikerketa batek independentea, bizkorra, gardena eta kontuak emateko gai izan behar duela esan zuen. Epaiak akats estrukturalak identifikatu zituen. Ikertzaileen independentziarik eza, barkatu, informazioa atxikitzea eta oztopatze ofiziala, eta ondorioz prozesu nazionalak eraginkortasunik gabeak ziren. Uste dut egungo epairik garrantzitsuena dela gaur egun giza eskubideetan. Ordutik jarraintasuna eman zaion eta geroztik Irlanda osoko familiek aldarrikatu dute jurisprudentzia ildo bat sortu zuen eta Londres behartu zuen juridikoki behintzat zigorgabetasuna bera etengabeko urraketa dela onartzera. Aurrera eginik 2003an Erresuma Batuko gobernuak legatu Eta adiskidetze legea aldarrikatu zuen. Gatazkarekin lotutako prozesu judizial, ekintza zibil eta ikerketa guztiak amaitu nahi zituen harekin. Berrikuspen mugatuko organo batekin ordezkatuz. Eta horrela, ordezkatu egin zen errebisiorako organo batekin eta biktima taldeek, alderdi politikoek eta aditu juridikoek amnistia gisa deskribatu zuten. Hainbat hilabetez huts egin ondoren, Irlandako gobernuak aurrekaririk gabeko neurria hartu zuen. Erresuma Batuaren aurkako estatuarteko demanda bat jartzea giza eskubideen Europako auzitegian hain zuzen. Esku hartze berritzaile, baina beharrezko bat izan zen. Ez lehia politikoak eraginkorragoa, baizik eta Dublinek ez zuen beste aukera errealistarik izan. Eta bere betebeharrak bete nahi bazituen, eskubideak urratzen ari zitzaizkien biktimei babesa eman nahi bazien, bete egin beharko zuen. Eta demanda hori jartzeak egoera politikoa aldatu egin zuen. Londresi adierazi zitzaion legediaren bidez erantzukizuna saihesteko ahaleginek nazioarteko erantzuna izango zutela epaitegi horren bidez. Eta gizarte zibila ere indartu egin zuen, eta eztabaida aldatu egin zuen Britainia Handian bertan. Britainiar gobernu berri batek legatuarekiko ikuspegi desberdina adierazi zuenean askok pozik hartu zituzten haren hitzak. Aldaketa hori ez zen kontzientziatik sortu. Presiotik baizik, legezko presioak, nazioarteko isolamentuak eta esposizio moralak beste aukerarik ez zioten utzi. Beraz, funtsezkoa da familiak erne egotea, adi egotea. Promesak oso ongi etorriak izan arren, emaitzen arabera neurtu behar dira. Irlandako kasu horiek, gizon txanodunenak, Erresuma Batuaren aurkako Finucane eta estatuarteko prozedurak korpus juridiko bat eraikitzen lagundu dute. Eta gaur egun, estatuak bizia kendu eta erantzukizuna ukatu zaien jurisdikzio guztietako familiei mesede egiten die. Bigarren artikuluen dimentsio prozesualan eraginkortasunez ikertzeko betebeharra ere ez zen existitzen praktikan. Ariketa Irlandako familiek inposatu zuten hari. Eta hori da gure gatazkaren legatu indartsuenetako bat. Europako txoko txiki batean bidegabekeriak jasan zituztenek lagundu zuten nazioarteko arau horiek idazten. Estatuaren boterea nonahi mugatzen dutenak. Horrek erakusten du, behin zuzenbideak iraunkortasuna erabiltzen baldin bada, egia ezkutatzera deliberatutako gobernuen aurka eta kontuak aurka baliatu daitekeen kontuak emateko tresna bat dela. Estatu batek bere praktika txarrak ezkutatzen dituen bakoitzean, herritarren eta gobernuaren arteko kontratu soziala ahuldu egiten du. Zigorgabetasunak legea partziala dela eta eskubideak selektiboagoak direla transmititzen die herritarrei. Denborarekin horrek erakundeekiko fedeari barrena jaten dio eta alineazioa elikatzen du. Eta baldintza horietan gatazka berpiztu egin daiteke bai Irlandan, bai Euskal Herrian. Eta gizarteak beti hemen exijitu egin dute bakea egiaren gainean eraikitzea. Bake iraunkorrak zintzotasuna eskatzen du, ez medekua, gardentasuna eskatzen du. Beaten Legacy txostena, legatu mingotsa izango litzatekeena, eta bereziki torturari buruzko kapitulua egokia da horretan, izan ere abusu sistematikoei, ukazioari eta aitortzaren aldeko borroka luzeari buruzko ondorioak sakon entzuten dira gure esperientzia horretan. Bi testuinguruetan, estatua saiatu zen errepresioa demokraziaren defentsa gisa kokatzen. Bietan bizirik atera zirenek azpimarratu zuten, hala ere zuzenbide estatuak gauza bera esan nahi duela guztietan. Eta hemen Nafarroan gertatzen ari diren prozesuak, auzitegi txostenak, aitortza legeak, aitortza batzordeak, Irlandako askok aitortuko duten aurrerapena izan dira. Hala ere ikasi dugunez dokumentazioa hasiera baino ez da, egiak kontuak ematera eraman behar gaitu. Aitorpenak erreforma bat ekarri behar du. Gure zeregina zein da? Justizia transizionala bermatzea, ez dadin sinbolismo hutsera mugatu. Irlandaren ikasgaia da, eskubide galdagarririk gabe, bigarren artikuluaren araberako betebeharrik gabe, gobernuek konbenientzia politikoa lehenetsiko dutela betebehar moralaren aurretik. Kontuak emateko borroka ezin da bereizi autodeterminazioaren aldeko borrokatik. Bestetik, nire ustez, hauteskunde demokratikoa ukatzeak sortu zuen abusuak loratu ziren ingurune hura. Herritarrak izan beharrean mendeko pertsona gisa tratatzen direnean herritar horiek errepresioa administratiboki posible bihurtzen da. Toward a constitutional future. Beraz, iraganari aurre egiteak iraganaren funtsezko kausa heltzea ere esan nahi du. Irlandarrentzat horrek esan nahi du gure uhartea partekatzen duten guztiek erabakitako etorkizun konstituzionalerako bidea osatu behar dutela. Euskal Herriarentzat zerbait desberdina izan daiteke forman, baina antzeko printzipioa dauka. Erabakitzeko eskubidea hertsapenik gabe. Giza eskubideen eta eskubide nazionalen arteko lotura ez da erretorikoa, egiturazkoa da. Iraganeko egia ezkutatzen duen botereak berak orainaren borondateari aurre egiten dio sarre, eta benetako adiskidetzak bi gauza eskatzen ditu. Egindakoaren berri ematea eta ondoren etorriko dena zehazteko askatasuna. Uste dut orain bizi dugun unean bi gizartetan aukera bat dela. Hamarkada askotako borrokadan eraikitako arkitektura juridikoa belaunaldiz belaunaldi pentsaezinak ziren formen bidez mugatu du orain estatuaren boterea. Hala ere, boterea gutxitan ematen du amore. Ikerketetan ere, bigarren artikuluko arauak betetzea, amnistiak onartezinak izaten jarraitzea eta segurtasun nazionala irregulartasun instituzionaletarako ezkutu iraunkor gisa argudiatu ezin izatea azpimarratzen jarraitu behar dugu. Abokatu gisa ikasi dut bide judizialak ateak ireki ditzakela, baina politikak bakarrik mantentzen ditu zabalik. Hautatua, hautetsi izan naizen ordezkari gisa, ikasi dut borondate politikoa insistentzia politikoaren bidez taxutzen dela. Eta biktima batek senide naizenatik ikasi dut egia adierazita ezin dela berriro ere isilarazi. Irlandan aldaketa politikoa gertatzen ari da. Etorkizun konstituzionalari buruzko eztabaida ez da hipotetikoa, aktiboa da, inklusiboa eta batez ere demokratikoa. Nire ustez, Irlandako batasuna ez da mendeku edo triunfalismo ekintza bat. Mende bateko zatiketaren ondorio logiko eta baketsua baizik. Eboluzio bat da, ez da haustura bat. Uhartean bizi diren pertsonek beren etorkizuna elkarrekin eraiki behar dutela dioen printzipio xumea gauzatzea da gure arrakasta. Eta prozesu horrek berdintasunean eta tradizio guztiekiko errespetuan oinarritu behar du. Imajinatzen dut, Irlanda Berria espazio bat izango dela non antzinako zatiketak egiarekin jorratuko diren eta ez beldurrarekin. Iraganeko akatsak aitortuko dituen estatu bat nahikoa indartsua izango da bere etxea aintzat hartzen duten guztien eskubideak babesteko. Eta bizirik atera direnei eta hemen dauden familiei zuzenean honako esan nahi dizuet. Zuen ausardiak historia aldatu du. Adierazpen bakoitza, testigantza bakoitzak, isilik egoteari uko egiten dion bakoitzak egiarako espazio hori zabaldu egiten du. Eta zentzu horretan, Euskal Herrian eta Irlandan giza eskubideen aldeko borroka berdina da. Legeak herriari balio izatea bermatzeko borroka, eta ez alderantziz, ez herriari. Eta uste dut justizia berantiarra ez dela ukatutako justizia. Justizia horren exigentzia ez bada inoiz amaitzen. Eta gure bi nazioetan eskari hori ez da inoiz amaitu. Belaunaldi batetik bestera igo da. Familiek, abokatuek, ekintzaileek eta komunitateek bultzatuta. Kontuak eman gabe demokrazia ez dela demokrazia uste dute. Eskerrik asko, Eta eskerrik asko. Thank you very much. Galderak edo. Vale. Ok. So, zabalduko dugu, norbaitek nahi baldin baditu galderak egin, tarte bat irekiko dugu. 7:10 arte daukagu, eta hasiko naiz, ni. I'm going the first one, making a question. So, in your own experience, how do you believe that, which is the relationship between the fight on the streets, the demands on the borrokaren, kalean egiten den borroka horren, egiten diren eskari horiei, aldarrikapen horien, eta lege arazoen arteko ezberdintasuna. Zu bi alderditan egon zara. Familia bateko kide zara, zeinak justizia eskatzen zuen, eta era berean abokatu talde baten kide ere izan zara. Eta abokatu horrek eraman du zure aitaren, talde horrek eraman zuen zure aitaren kasua epaitegietara. Zein harreman dago kaleko borroka horren eta epaitegietan egin daitekenaren aldean? Harremanak estua izan behar du. Irlandan ikusi dugun moduan, familietako askok ikusten zuten zer gertatzen zen. Eta horri esker, bake prozesu bat abiarazi da, eta bake prozesu horri esker jendea berriro elkartu da, haien kontakizunak gorde egiten dira, eta estrategia bat sortzen ari da. Eta badakigu orain nola lortuko dugun egia hori. Izan ere, kanpaina bat egin dezakegu, baina azkenean hau guztia askoz organikoagoa da. Eta belaunaldiak behar izaten dira emaitza hau lortzeko. Nola lortu? Antolatuz, dokumentatuz, gertatutakoa erregistratuz, eta komunitatearen kide diren horiek guztiak kontuan hartuz. Horrela egin daiteke bidea. Eta bide horrek lege bidea ere jarraitzen du ondoren. Eta badakigu kasuetan, formazioa izateak ere lagun dezakeela, eta bateko esperientziak besteei ere baliagarri izan zaizkie. Eta horrela puzlea osatzen joaten da. Aita hil zutenean orain 45 urte dituzu, ezta? Zure amak 75. Don't tell her. Ez litzaioke adina aipatzea gustatuko, ez esan. Ez esan. It's true that it's a long time and now you are opening a new denbora door asko, denbora luzea iragan da. inquiry, Eta orain and it means, ate berri bat zabaltzen the state they play with the Beste ikerketa bat, issue of the beste time and that they are delaying ikerketa horretan, all the time. estatua So, denborarekin jokatzen ari da, denbora erabiltzen ari da, eta narrazioak ere denbora horretan sortzen ditu. Zer esan nahi du horrek familientzat? Nola kudeatu daiteke hori? Nik gogoan dut, gaztea nintzenean, 13, 14 bat urte nituela, gogoan dut, 72ko igande odoltsu hori ikusi nuen, hildakoak, eta hor egunkarietan ere agertu zen, albistegietan. Eta horren ondoren, elkartasuna eratzen eta saretzen joan da familien artean. Eta hor, ahots batek esaten zien buruan, nola da posible, 25 urte igaro ondoren ere, oraindik elkartasun hori sortzen da. Eta, niri hemen, niri bizitza osoa eman dit honek. Eta bidaia horretan, denbora luzean egin daiteke, eta bide horren paraleloan ikusten dugu, borroka hori ez da etengabea, ez da denbora guztian, baina badaude bultzada momentu batzuk, inpultsoa hartzen dugu momentu batzuk, beste batzuetan atzera ere egoten da, geldiuneak ere egon daitezke bide horretan, baina iruditzen zait gu zorioneko garela elkartasunagatik. Elkartasun handia jaso dugu gure familian. Iruditzen zait nire familian gertatutakoak erakusten duela gertatu daitekeen txarrena, baina onena ere bai. Izan ere, elkartasun hori nabaritu dugu hemen Irlandan eta nazioartean. Giza eskubideen errespetuaren aldeko aldarrikapen horrek onurak ekarri dizkio azkenean nire familiari, eta nahiz eta estatuek gezurra esan dezaketen. Eta atzerapen horren, denbora joko horren politika ezar dezakete, jendea desanimatzeko, jendeak borrokatzeari utz diezaion. Horren aurrean, esperientziak, Irlandako esperientziak erakusten du, bai, jendea nekatzen da, baina hurrengo belaunaldiak datoz. Bilobak datoz, eta haiek ere erantzun egarri datoz, jaki egin nahi dute. Eta hori ikusi dugu, Irlandako diasporak ere erakutsi du nola narratiba horren kontra belaunaldi berriek ere borrokan jardun duten. Eta nirearen gisako familia horiek, eta esan izan zaigu guk historia berridatzi nahi dugula, baina ez dugu berridatzi nahi, guk zuzendu egin nahi dugu. Badakigu instituzioek ez dutela beti ondo jokatu, eta hori esatea ez litzateke errealitate bat islatzea, ez da egia esatea. Beraz, historia hori zuzendu egin behar dugu. Ez bakarrik eragin. Eragin hori jasan duten familientzat, baizik eta etorkizunean, etorkizun jasangarriago bat, sinesgarriago bat sortzeko, hau berriro gerta ez dadin. Oh, egun on. The case of your father, it has become quite a symbol of Zure aitaren kasua sinbolo bihurtu da, Irlandako errepresioaren sinbolo bihurtu da. That, when it Eta horrek Okay, let's see what happened. You have said that zure kasuan you don't want to be naive izan ere, on zuk what will happen next year adierazi duzu, ez duzula inozentea izan nahi etorkizunarekiko, ez dakigu halaber etorkizunak zer ekarriko duen, baina zuen kasua oso kasu simbolikoa da. Eta kasu horrek zabal diezaieke atea beste kasu batzuei hain argi ez dauden beste kasu batzuei. Esate baterako nazioarteko esparrura zabaltzen badugu eta hemen, Euskal Herrian ere badauzkagu kasuak simboliko bihurtzen direnak. Baina era berean ikusten dugu lorpenak daudenean, kasu horietatik, guk lorpenen bat lortzen dugunak honek ateak zabaltzen ditu, beste kasu batzuei atea zabaltzen die. Hori izan daiteke zure kasua? Bai. Halaxe da. Izan ere, hain forma pertsonalen inplikatzen garenean, oso zaila da pauso bat atzera egitea. Eta hor ikusten dugu gure aurrera pausoa zein izan diren. Izan ere, familia gisa guk ikerketa oso bat egin dezakegu, baina ikerketa hori aurreko urtean, ebatzi zen hori, 35 urteko ibilbide baten emaitza da. Eta denbora luze batez porrot gisa identifikatu izan dugu, baina azkenean, ikusten dugu oposizioaren aurrean eboluzioa etortzen dela. 90eko hamarkadan ez zegoen kolusiorik, Britainiako gobernuak, gobernu britainiarrak, Erresuma Batukoak, ez zuen gisa honetako alegaziorik hartzen. Ez dut dramatikoa izan nahi honetan, baina Belfasten, 90eko urteetan, gure gatazka bizirik zirauen. Jendea erailtzen zen orduan oraindik gero, horrek aurrera egin zuen eta, hainbat poliziek badakigu, eurek ere, lanpostu zaila zutela, presio handiak jasaten zituzten eta, jokatu zuten bezala, baina gezurrak bere bidea du eta bere mugak ere bai, izan ere, egiak beti aurkitzen du bere bidea. Iraganera begiratzen dugunean, pentsa dezakegu denbora luzea iragan dela, baina eboluzio hori gero hor geratzen da. Eta, badakigu, gertaera horiek ez zutela inoiz gertatu behar, noski, baina aurrera bideak ere ikusten ditugu. Nire familiak, Erresuma Batuko lehen ministroaren barka jaso zuen, barka publikoa jaso zuen, eta, hori ere pauso bat da. Bada zerbait. Barkamenak badu bere garrantzia. Gezur hori agerian jartzen du eta baztertu egiten duelako, eta garrantzitsua da barkamena eskatzea. Nik esaten badizut zuri, sentitzen dut, gauza benetan lazgarria egin dizut, baina barka duzu, zer esango didazu zuk? Zer da egin duzun hori? Eta nik orduan esaten badizut ezin dizut kontatu, hor barkamenak beste dimentsio bat hartzen du. Barkamena beraz, garrantzitsua da, bada zerbait, baina barkamen horrek agerian utzi behar du zergatik eskatzen den barkamena, zer gertatu den, eta hor galderak egin behar dira, prozesu bat zabaldu behar da, eta prozesu hori bera aplikatu dugu guk ez gara hain xaloak, ez gara hain inozenteak, ez dugu dena, sinestuko, baina bai, aurrera egin. So, we are alone. Okay. We are not alone. Ez gaude bakarrik. Ah, no. Sí. Bueno, Totalmente de acuerdo que para vencer Erabat ados nago. La sociedad, Zigorgabetasuna, diríamos, y la sociedad que lo reivindica porque es consciente y que la sociedad misma presenta como prueba de lo suyo a los propios torturados que han sufrido o a los familiares, según los casos. También has dicho que faltaría ese paso a partir de ahí, impulsado de este modo, a que hubiera, diríamos, un desarrollo de todo el quehacer jurídico para poder aclarar y decir la verdad de todo lo que ha pasado. Entonces, ahí faltan pasos, ¿no? Entonces, mi pregunta es si lo ven muy lejos esos pasos a nivel europeo, a nivel de aquí, a nivel de Irlanda. Hemen, nola? So in our own case, we were Gure kasuan, a British government announced that there would be a public inquiry into my father's murder. Gobernuak Last year. It has been very erabaki zuen, bueno, ikerketa bat egingo zela nire aitaren kasuan. Baina oso bide motela izan da. Guk urteetan kanpaina bat egin dugu, ikerketa bat eskaini dugu nire aitaren kasua ikertu zedin. Eta hori aukeratu dugu, bide hori aukeratu dugu izan ere, gure ustetan ez zegoen beste biderik gertatu zen guztia ikertu ahal izateko. Eta guk era berean auzi bide horretan familia gisa parte hartzeko. Iaz, pertsona bat izendatu zen, eta, bueno, gobernuak egindakoa badakit, ez dela gutxi eman ditu pausoak, baina tentuz jarraitzen dugu, ikusi behar dugu nora goazen. Gainerako familientzat izan hemen, Euskal Herrian edota gurean Irlandan, ez dago denentzako baliagarria den formula bakar bat. Guretzat funtzionatzen duenak behar bada ez du balio beste familientzat. Gure esperientziak zer irakatsi digu? Bada, aukera jarri behar dela biktimek bidea egin dezaten. Jaso dezakete egia, jaso dezakete gertatutako jasandako kalte horien ordain bat edota gertatu dena kontatzeko gaitasun hori, narrazio hori kontatzeko gaitasuna. Horretarako egitura sendo bat behar da. Konfidantzazko egitura bat behar da. Irlandaren kasuan hori zaila izan da. Baina espero dut, bueno, horrako bidea egingo dugula. Horrantz goaz. Nik ez diet Irlandatik kanpoko pertsonei esango zer egin behar duten, baina iruditzen zait bai identifikatu behar ditugula zeintzuk diren gure beharrak eta gero estrategia bat ezarri. Bueno, ba, thank you very much. Eskerrik asko. Eskerrik asko guztiei eta Eskerrik asko. hurrengo zea pasatzen gara, bale? Mila esker. Eskerrik asko bihotzez Jon eta Iñaki zuen ekarpenengatik. Aurreko konferentzietan egin bezala, begirada mundutik Euskal Herrira itzuli nahi dugu orain. Ipar Irlandako esperientziak geurearekin dituen aldeak alde, ez zaigu arrotza suertatu entzun duguna, ezta? Izenak, kasuak, gertakizunak datozkigu memoriara. Baina kasu zehatz horien atzean egon diren mekanismo eta eragile ezberdinen funtziona moldea hobeto ulertzeko, orain Iñigo Iruin abokatua dugu gure artean eta Ane Eslava Txalapartako editoreak lagunduta. Eskerrik asko. Ongi etorriak. Bueno, arratsalde on denoi. Ongi etorriak arratsaldeko bigarren saio honetara. Aurrera jarraitzeko, jorratzen ari garen gaia geure testuingura lurreratzen saiatuko gara, baina ezer baino lehen eskerrak eman nahiko nizkieke Nafarroako torturatuen sareko kideei halako ekimen beharrezkoak antolatzeagatik eta oro har egiten duten lan garrantzitsu eta nekaezinarengatik. Hori esanda, torturaren eta impunitatearen binomioari so egiten ari garen honetan, nazioartera ez ezik etxera ere begiratu beharra dugu, geure testuinguru historiko eta politikoari, eta Ipar Irlandako kasua ezagutu ondoren Euskal Herriko egoerari eta halabeharrez Espainiako estatukoari erreparatuko diogu segidan. Porque como sabemos, la impunidad unida a la tortura tiene características tan particulares como alarmantes en el caso del Estado español y es imprescindible reflexionar sobre su funcionamiento y sobre las consecuencias que tiene. Y para ello tenemos con nosotros y nosotras a una persona con amplio conocimiento en el tema, Iñigo Iruin. Eskerrik asko zuri ere hemen izateagatik. Probablemente no necesite grandes presentaciones, pero Iñigo Iruin Sanz, nacido en Donostia, es abogado especializado en Derecho Penal y Derecho Constitucional. Ha actuado ante la Audiencia Nacional, el Tribunal Supremo, el Tribunal Constitucional y el Tribunal de Estrasburgo. Ha intervenido profesionalmente en causas relacionadas con delitos de tortura, pero también terrorismo de Estado, cierres de medios de comunicación, ilegalización de partidos o anulación de candidaturas electorales. Entre las causas por delitos de tortura intervino como abogado en la acusación, de la acusación particular en las primeras condenas recaídas en Guipúzcoa en los años 86 y 87, y también fue el abogado de la familia de Mikel Zabalza por los hechos ocurridos hace ahora 40 años. Y entre las causas por terrorismo de Estado destacan los casos de José Miguel Etxeberria, Naparra, y de Joxean Lasa y José Zabala. Además de todo ello, en el ámbito político fue senador entre 1989 y 1993 y parlamentario en el Parlamento Vasco entre 1998 y 2001. Así que con esa mirada y esa trayectoria nos ofrecerá su visión sobre el tema que hoy nos ocupa, el de la impunidad. Modu dialogatuan eginen dugu, nik galdera edo amu batzuk botako dizkiot, baina abiatu aurretik bazenuen zerbait esateko, ez da, Iñigo? Ez. Entzuten da? Bai. Ez, bakarrik, lehenik eta behin, arratsalde on eta eskerrak, eman nahi dizkiot, Nafarroako torturatuen sareari, aukera hau ematen didalako, zuen artean egoteko. Egia esan, gonbidapena egin zidatenean ez nun zalantza handirik izan, baietza eman nun, eta beste gauzen artean, oso eredugarria eta txalogarria iruditzen zaidalako, zuek, egiten ari zeaten, lana. Badakigu torturaren helburutako bat da, pertsona geldiaraztea, pertsona inhibitzea, eta garbi dago, zuekin, o sarearekin, o zuekin hori ez dutela lortu, eta benetan hori pozgarria da. Eta gainera, azken urtetan ikusten ari gera, zuen lanak ze fruituak eta ze emaitzak, ematen, ari diran, ez? Esate baterako, orain dela gutxi, Donostian zinemaldian, estrenatu zen Sakanako, argitzen, dokumentala, eta benetan, hor azaltzen diren, o, entzuten diren 30 ahots, 30, torturaren testigantzak, oso adierazgarria eta benetan, lehen esan dudan bezala oso txalogarria. Eta ez hori bakarrik, ikusi dugu ere, entzun dugu, orain dela gutxi, hemengo lehendakariak egindako, Nafarroako lehendakaria Txibitek, andereak, esandakoa, eta, nik uste dut, zuen lanagatik ere holako adierazpenak egiten dira, eta esan zuen, tortura Nafarroan, luze eta modu zabalean, zabalduta, gertatu zela, eta gainera garai desberdinetan, frankismo garaian, trantsizioan, ETAren aurkako borrokaren denboraldean, eta bueno, hori dena nik uste dut, orain entzutea, urte asko pasata gero ere, pozgarria da, eta dudarik gabe zuek egiten ari zeaten lana ondorio garbi badela, ez? Bueno, nik espero dut nire gaurko nire ekarpen xumeak, bueno, pues, lagungarri izatea etorkizunean zuentzako ere, torturaren aurkako borrokan segitzeko, jarraitzeko, eta, tortura babesten duen harresi hori, isiltasunaren eta impunitatearen harresia, pitzatzeko eta ahal bada, apurtzeko. Ederki, mila esker. Bueno, ya entrando en materia, empezaremos por el comienzo. Me gustaría preguntarte que nos explicaras cuál es el punto de partida para comprender la impunidad en la tortura en el Estado español. Es decir, para entender que habiendo miles de denuncias por torturas... Egilea kondenatzeko epaiak hain urriak izateko, ¿Cómo se entiende esto? izatea ulertzen. Bueno, tenemos el binomio tortura-impunidad, ¿no? Está claro la existencia tanto de una como de la otra. Pero el punto de partida debe ser que para comprender el cómo de la impunidad hay que partir de una correcta conceptuación o categorización de la tortura. Me explico. Hace, 3 o 4 semanas hubo un coloquio en Donosti que en principio era sobre los GAL. Era el 40 aniversario de un atentado gravísimo en Iparralde, y en Donosti se organizó es el atentado del bar Monbar, y se organizó un coloquio en principio sobre los GAL. Pero en un determinado momento se introdujo también un debate sobre la tortura. Y en ese momento uno de los ponentes, bueno, manifestó que, bueno, los GAL fueron terrorismo de Estado, y al hablar de la tortura dijo que era violencia policial. Bien, esto me parece un error. Y si no lo ponemos de manifiesto, me refiero a la consideración de la tortura, no a los GAL, que efectivamente es violencia, terrorismo de Estado, sin duda alguna, ¿verdad? Hablar de tortura no es hablar de violencia policial, hablar de tortura es hablar de violencia de Estado. La tortura es violencia de Estado. Y digo además violencia de Estado, en sentido muy estricto, entendiéndolo como algo en lo que son cómplices o comparten los tres poderes clásicos del Estado, el poder legislativo, el poder ejecutivo y el poder judicial. Entonces, tenemos que partir de esto. Es violencia de Estado y en la que lo que posibilita esa impunidad es que precisamente los tres poderes del Estado actúan de manera conjunta, ¿no? Por tanto, si en un determinado momento, en la Euskal Herria de los años 80, 90, incluso antes y después, existe la tortura, es porque hay una decisión de Estado de que en ese concreto contexto político se practique la tortura. Y esto, tengo las notas, a ver si me acuerdo, pero por ejemplo ahí tengo datos, hay datos, perdón, de personas relevantes como el propio Belloch, que en unas declaraciones que hizo recientemente, hace 2 años o 3, en el Español, manifestó que desde Interior se permitía la tortura. Luego dijo que cuando él llegó, que llegó en el año 1994, ya se acabó, lo cual no es cierto, porque en los 2 años que estuvo él hubo otro centenar de denuncias de torturas, ¿verdad? O, por ejemplo, alguien como que fue muy relevante en esa época de Belloch, en los años 94-96, porque fue el director general de los servicios de los, informativos del propio Ministerio del Interior, Relata en un libro que es Fernando López Agudín, relata en su libro, ya fallecido recientemente además, que se titula Laberinto, cómo en la primera reunión que tuvo Margarita Robles con todos los mandos antiterroristas en Vitoria en junio de 1994, con todos los mandos antiterroristas, gobernadores civiles, delegado del gobierno y tal, la cuestión que se le plantea directamente además por el gobernador de civil de Guipúzcoa, es si una vez que ellos estaban en el gobierno, y concretamente el Ministerio de Interior con Bellot y Margarita Robles, si iban a poder seguir actuando con amparo de la red, o sea, bajo red, ¿no? Es decir, con protección. Es decir, si realmente iba a haber la protección del Estado, del gobierno, para que se siguiera torturando. Es decir, es un eufemismo que se utilizaba entonces, trabajar con red, que lo utilizaban los propios mandos antiterroristas para decir que efectivamente, bueno, el gobierno les autorizaba. Por tanto, es una decisión de Estado. Pero claro, cuando un Estado toma una decisión de torturar, busca también otra cosa, que es que esa tortura sea jurídicamente inexistente. Es decir, que realmente no haya pruebas, no se llegue a los tribunales y haya sentencias de que efectivamente el Estado está torturando. Y aquí es donde este es el factor, es decir, el evitar la tortura, evitar que exista jurídicamente la tortura, es donde se van a dar, lo vamos a ver a continuación, la conjunción de una serie de factores o elementos que son estructurales del Estado para que efectivamente la tortura sea invisible o, en definitiva, se dé la impunidad. Por tanto, punto de partida, como me preguntaba Ana, es la tortura es violencia de Estado, la tortura es una decisión de Estado y para hacerla invisible jurídicamente, inexistente jurídicamente, el Estado hace un diseño, el Estado hace un plan que le permita precisamente esa impunidad. Te estás refiriendo a la tortura como violencia de Estado y ya has mencionado que los tres poderes del Estado actúan en aras a su impunidad. ¿Puedes explicarnos un poco más concretamente cómo lo hace cada uno de ellos? Empezando igual por el legislativo. O sea, lo primero que cuando un Estado practica la tortura en orden a buscar esa impunidad, lo primero de lo que se dota es de un diseño legislativo. Es decir, se dota de una serie de leyes que van a posibilitar que esa tortura sea difícil de probar en su momento si llega la denuncia a los tribunales. Bien, en el Estado español, ese diseño legislativo, ¿cuál es? El diseño básicamente, las leyes antiterroristas. Es decir, la clave, el instrumento fundamental para la impunidad en materia legislativa son las leyes antiterroristas. Leyes antiterroristas que, pues, por coger digamos, el final del franquismo, pues había un decreto de agosto de 1975, posteriormente una ley, todas además eran de diciembre, menos esa que era de agosto, todas son de diciembre, no sé por qué. Otra ley en 1980, posteriormente la ley de UCD en 1982 y finalmente la ley de gobierno socialista de diciembre de 1984, ¿verdad? Es decir, hay un diseño y hay una normativa antiterrorista que, como digo, va a ser la base fundamental, ¿no? Que va luego a encubrir, va a posibilitar el encubrimiento de la tortura, ¿no? Y esas leyes antiterroristas todas, la franquista, las posteriores, la del PSOE, etcétera, todas tenían un tronco común. ¿Cuál es ese tronco común? La incomunicación, en primer lugar. El Tribunal de Estrasburgo, cuando se refiere a las detenciones y las torturas, siempre subraya detención incomunicada. Es decir, lo relevante es que es una detención incomunicada. Bien, pues estas leyes posibilitaban la incomunicación, la prórroga de la detención hasta 10 días y, en un primer momento, la ausencia de letrado al detenido. Hasta el año 1983, cuando un detenido pasaba o estaba en dependencias policiales, no tenía letrado que le asistiera. Posteriormente sí. Pero estos tres elementos, incomunicación, prórroga de detención hasta 10 días, perdón, y ausencia de letrado, son, digamos, el tronco de esas leyes antiterroristas, ¿no? Posteriormente, se tiene, a partir de 1983, se permite, se impone, mejor dicho, un abogado de oficio y, finalmente, la prórroga también, en lugar de durar hasta 10 días, queda reducida a 5 días. Esta es la ley fundamental, son las leyes fundamentales, la antiterrorista, pero junto a esto hay otras. Por ejemplo, otra que también se habla mucho, la ley de secretos oficiales. La ley de secretos oficiales, que como sabéis es del año 1968, es una ley franquista que se habla mucho de su reforma, pero no llega nunca. Esa ley se ha utilizado en los procedimientos penales por torturas, se ha utilizado para impedir determinadas actuaciones procesales. Por ejemplo, en los años 80, hay unos casos concretos, era un detenido que se apellidaba Eguzquizaga, si no recuerdo mal, en donde a esta persona, el jefe superior de policía de entonces y el director general de la policía, que fueron luego personajes muy conocidos porque alguno de ellos fue condenado en el secuestro de Segundo Marey, bien, pues esta gente utilizaba la ley de secretos oficiales señalando que las diligencias que se practican en un juzgado en materia antiterrorista son actuaciones secretas protegidas, digamos, por son actuaciones referidas a la seguridad del Estado y, en consecuencia, no se puede facilitar la información que pedían. Bien, en aquel caso, lo único que se pedía era la identidad de los policías, eran policías en el caso, que habían intervenido en las declaraciones del detenido. Bien, se negó esa información y en base a la ley de secretos oficiales. Y como consecuencia de eso, en ese procedimiento hubo condena, pero única y exclusivamente al instructor y al secretario del atestado, pero no a los policías que habían participado en la detención. Otro ejemplo es el caso de Mikel Zabalza. En el caso de Mikel Zabalza, pues es evidente que se utiliza la ley de secretos oficiales para no responder a las solicitaciones, las diligencias que se requieren desde el juzgado de instrucción. En un primer momento, digamos, se dice que no se puede entregar esa información, en un tercer momento, al final dice que no hay ninguna información. Pero no, se utiliza la ley de secretos oficiales para esto. Otro tercer elemento que se utiliza de ese diseño legislativo, pues, no, pues leyes, que más que leyes es la ley de presupuestos generales, en donde se incluían los denominados fondos reservados que se utilizaban precisamente para financiar y premiar a quienes participaban en tortura. Procedimientos en actos de tortura. Y, bueno, podríamos hablar de alguna otra, por ejemplo, el mismo Código Penal. El Código Penal existente en aquel año, que es el Código Penal del 73, no existía la palabra tortura. Había un artículo que era el 204 bis, que era el que supuestamente, con el que luego se sancionaban las conductas de tortura, pero que ni siquiera mencionaba la palabra tortura, ¿no? Y era un delito, además, con una benignidad de penas, que si da tiempo, pues ya hablaremos también, ¿no? Por tanto, ahí había un marco legislativo, un diseño legislativo que era muy importante. Todo esto en cuanto al poder legislativo, pero continuando con estos tres elementos estructurales, ¿cuál sería el papel del gobierno, del Ejecutivo? Bueno, el papel del gobierno, el papel del Ejecutivo, pues, como se puede suponer, es clave, ¿no? Ya he dicho que el Ministerio del Interior autorizaba a trabajar con red. O sea, el Ministerio del Interior sabía que se estaba torturando. Es decir, pero de esas múltiples funciones, y luego, pues, como también sabéis, pues una vez que se acaba el procedimiento y había condenas, pues ya venían los indultos, venían, mientras tanto, las condecoraciones, de todo eso, lógicamente, en manos del gobierno. Pero como estoy hablando de elementos que son estructurales, o sea, que son fundamentales dentro del Estado para que la tortura sea impune, me interesa destacar un elemento, porque, lógicamente, los cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado actúan bajo la dirección del gobierno y en los territorios históricos, en aquel tiempo, de los gobernadores civiles, ¿no? Bien, ¿qué elemento me interesa destacar? Pues me interesa destacar las unidades especiales antiterroristas de la policía y de la Guardia Civil. Es decir, la tortura se practicaba por agentes que pertenecían a estas unidades especiales antiterroristas. Eran unas unidades especiales que trabajaban con absoluta autonomía y de manera totalmente antirreglamentaria. Eran unas unidades que tenían un gran poder, que actuaban al margen de la jerarquía del propio cuerpo, que actuaban al margen de las normas reglamentarias del propio cuerpo, es decir, tenían, como digo, una actuación autónoma, actuaban en espacios, pues eso, absolutamente libres de ninguna interferencia, ¿no? Pero es que además, esa actuación, además de ser autónoma, al margen y fuera de cualquier jerarquía, de cualquier autoridad, de cualquier control, eran además clandestinas. O sea, actuaban en la clandestinidad. Actuaban en la clandestinidad, ¿por qué? Porque efectivamente no tenían ningún control de nadie. Y tenían toda la legislación antiterrorista para que efectivamente en ese espacio en el que ellos actuaban no hubiera ninguna intromisión, por llamarlo así, ni del poder judicial, ni del poder político, ni de nadie. Es decir, su actuación era totalmente clandestina. El escenario de la tortura era clandestino, el escenario del horror era clandestino. Entonces, este es un elemento que va a ser fundamental porque lo que va a hacer es que surja una frontera entre la actuación policial y el poder judicial, de tal manera que hay una imposibilidad de acceso, del poder judicial al espacio de actuación de la Guardia Civil o de la policía, ¿no? Entonces, estas unidades especiales antiterroristas, su manera de actuación, su poder, bueno, pues, por poner un ejemplo, ¿no? Eso es el que más conozco, ¿no? El caso de Intxaurrondo, el cuartel de Intxaurrondo, ¿no? Entonces, el cuartel de Intxaurrondo actuaba, cuando digo de manera antirreglamentaria, ¿qué quiero decir? Pues quiero decir que no había libros de registro, que no había libros de entrada y salida de detenidos, que no había libros donde constara quiénes eran los responsables de la guardia y de la custodia de los detenidos, no había hojas de servicio señalando las actuaciones que habían desarrollado los miembros de las unidades antiterroristas, es decir, no había absolutamente nada. De tal manera que cuando el 12 de, por poner un ejemplo, el 12 de, me acuerdo la fecha perfectamente, el 12 de diciembre de 1985, cuando el juez que estaba investigando, en aquel momento todavía era la desaparición de Mikel, porque todavía no había sido hallado, se desplaza a Intxaurrondo y empieza a pedir documentación, ¿no? Y se encuentra con que no hay nada. No hay ningún libro de registro, no hay ninguna hoja de servicio, no hay absolutamente nada que pudiera seguir el rastro del paso de Mikel por las dependencias de la Guardia Civil. Es como he dicho antes, es un trabajo en la clandestinidad, un trabajo absolutamente en la clandestinidad, que lógicamente, no hace falta decirlo, genera una absoluta impunidad. Y esto era conocido, no solamente conocido por el gobierno, sino permitido, avalado y respaldado para que esa situación se diera. Yo recuerdo que en el caso de Mikel, solamente conseguí dos documentos de todo el expediente de la Guardia Civil. Solamente había dos documentos. Uno, la entrada y registro en su domicilio, eso es fuera de las dependencias, de entrada y registro en su domicilio, que eran sobre las 2:15 de la madrugada más o menos, y posteriormente el acta en donde supuestamente se leen sus derechos al ingresar en las dependencias. No había más, no había más. Todo lo demás, ¿qué es? Todo lo demás es la versión oficial que luego ellos van a crear, para mantener su impunidad y hacer que no aparezcan las torturas, ¿no? Pero eso es así. Por tanto, gobierno, muchas funciones, pero una muy relevante es esta de garantizar la autonomía y la clandestinidad y la actuación absolutamente antirreglamentaria de esas unidades especiales de la Policía y la Guardia Civil. Muy bien. ¿Se oye? Para terminar con los tres poderes, teniendo en cuenta que el Poder Judicial debería ser el encargado de investigar las torturas y, bueno, de condenar a sus autores, ¿cómo contribuye, a lo contrario, a la impunidad? Bien, esta es otra pieza clave, por supuesto, ¿no? Y aquí nos aparece la Audiencia Nacional. Claro, ¿quién tiene, según la ley, el control de las detenciones de personas llevadas a cabo bajo la legislación antiterrorista? Los juzgados centrales de instrucción de la Audiencia Nacional. Bien, ese distante juzgado central de la Audiencia Nacional, ¿no? Bien, y ya sabemos que la Audiencia Nacional tiene unas cuantas patologías. Una Importante, muy importante para lo que estamos hablando, es su absoluta e inusitada dependencia del gobierno, del Ministerio de Interior más en concreto, y de los cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado, de la Policía y de la Guardia Civil. Es decir, esa es una patología, como digo, muy relevante de cara a lo que estamos hablando. ¿Por qué? Porque, para empezar, no hay inmediatez. El juez está en Madrid y el detenido está en Donosti. Luego veremos que también, por razones evidentes, también los desplazan a Madrid, ¿verdad? Entonces, no hay un seguimiento, no puede haber un seguimiento por parte de... No hay una inmediatez. Había un catedrático de Derecho Constitucional que decía la inmediatez de la Audiencia Nacional lo es con el Ministerio del Interior. Y efectivamente es así, es decir, el contacto inmediato y además directo es con el Ministerio del Interior, ¿no? Y es la policía, la Guardia Civil, la que determina cuándo se detiene una persona. Es decir, no esperan a una orden judicial, la detención la practica la propia Guardia Civil y la policía por iniciativa. Es la Guardia Civil, la policía, la que determina el inicio de la incomunicación. Es la propia Guardia Civil Policía la que determina cuáles son los delitos que se le imputan y, por tanto, si son de terrorismo, ya están ellos, lógicamente, orientando el tema hacia la Audiencia Nacional. En definitiva, el control de los cuerpos policiales, la Policía y Guardia Civil, en esos primeros momentos de la detención es absoluto, lo cual les permite también generar las condiciones para la impunidad posterior, ¿no? Entonces, ¿qué papel juegan los jueces de instrucción, ¿no? Los famosos jueces de los juzgados centrales de instrucción. Bueno, pues la segunda patología, por llamarlo de alguna manera también, de la Audiencia Nacional es la absoluta pasividad en la actuación de los jueces centrales de instrucción. En dos momentos, cuando se produce una detención, el juez central de la Audiencia de Instrucción de la Audiencia Nacional, ¿qué hace? Bueno, en un primer momento lo único que hace es esperar a que pasen los 10 días de la detención, o los 8, o los 7, los 5, los que sean. No hace absolutamente nada, está en actitud de espera. ¿Quién le sustituye? Supuestamente el médico forense, con las deficiencias que igual luego lo señalamos, ¿verdad? Entonces, el juez hace una dejación, dice, bueno, ya irá el médico forense a visitar al detenido, y ese médico forense, periódicamente, a veces diariamente, otras veces no, le remite los partes en los informes que elabora. El juez a veces ni los mira, porque muchos de ellos contienen ya quejas o denuncias de maltrato, pero es igual, aunque consten, el juez no se mueve. Su pasividad es total. El juez tiene por ley la posibilidad de no solamente de requerir información, como dice la ley, sino tiene la obligación, lógicamente, también de poder personarse en las dependencias policiales. No lo ha hecho nunca, no he conocido nunca un juez que se haya personado en dependencias policiales en base a quejas o denuncias de maltrato que aparezcan en los informes que le están llegando por parte del médico forense. No lo he conocido nunca en 45 años que llevo de ejercicio profesional. La única ocasión en que un juez se desplazó, salió, digamos, de su despacho, fue en el caso de Egunkaria, en donde a uno de los detenidos le tuvieron que ingresar en un hospital y, como consecuencia de una demanda, de una solicitud de habeas corpus que se planteó, no le quedó más remedio que desplazarse al hospital. Aunque ya los informes forenses que estaba recibiendo le estaban avisando de que efectivamente ese detenido se encontraba en mala situación. Bueno, hubo que ingresarle en el hospital y solicitar habeas corpus para que fuera. Su actuación es, como digo, absolutamente pasiva, ¿no? Bien, durante esos 10 días, 8 días. ¿Qué pasa? Llega el detenido delante del juez. ¿Y qué hace el juez cuando el detenido denuncia la existencia de malos tratos? En muchas ocasiones no le deja ni narrar. Dice, no, mire usted, eso es competencia de otro juzgado, cuando usted salga de esta Audiencia Nacional, formule la denuncia correspondiente, aquí vemos simplemente a investigar si usted ha cometido o no un delito de terrorismo. Es decir, ni siquiera narrar. En otras ocasiones le deja narrar, pero es igual. Su obligación es derivar eso al juzgado competente para que investigue las torturas. No hace nada, lo deja ahí y le dice al detenido, mire usted, cuando usted salga de aquí, ponga usted la denuncia en el juzgado correspondiente. Es decir, hay una inactividad absoluta, pasividad absoluta por parte del juez de instrucción. Y Hay un hecho, hay un hito, yo lo llamaría casi un hito, en sentido contrario de actividad de los jueces centrales de la Audiencia Nacional en apoyo de la Guardia Civil o la policía y, por tanto, de la impunidad de su actuación, ¿no? Y digo que hay un hito porque es un hecho que ocurrió exactamente en junio de 1994, acaba de llegar Belloch al Ministerio del Interior, junio de 1994, se detiene a 20 personas en Usurbil. A 20 personas en Usurbil y hay denuncias de malos tratos y como consecuencia de eso, ya estaba Margarita Robles como secretaria de Estado, se incoa un expediente administrativo por posibles torturas a los detenidos de Usurbil. Bien, pues Baltasar Garzón hizo lo que además no era de su competencia, que es dictó un auto en el que dijo que en ese procedimiento no había ningún indicio de posibles torturas o malos tratos a los detenidos. Auto que, lógicamente, sirvió para archivar, obligarle o, bueno, archivar el expediente administrativo disciplinario que se había abierto. Y no solamente eso dijo, que sí, que efectivamente se nota que consta en los informes policiales la existencia de golpes o moratones, pero eso cabe pensar que fue como consecuencia de la violencia en el momento de la detención, ¿no? Es decir, que frente a una pasividad, frente a las denuncias de torturas, hay, contrariamente, este es un auto, como digo, de los de guardar, una actuación activa para proteger la impunidad de los miembros de la Guardia Civil o de la policía. En aquella ocasión, en ese mes de junio, se me ha olvidado, en ese mes de junio vino unos miembros de la CPT, de la Comisión de Tortura, de Protección de Tortura de Naciones Unidas, a hacer una visita, porque les había llegado lo que había ocurrido. Hicieron una visita, hicieron un informe en donde ellos mismos, la CPT, destaca y subraya el comportamiento del juez central de instrucción, y además dicen que discrepan, después de haber hablado con algunos detenidos, unos en libertad, otros en prisión, discrepan totalmente, digamos, de las conclusiones del fiscal. Por tanto, bueno, es evidente que pasividad por parte del Poder Judicial, me estoy refiriendo ahora a los jueces de la Audiencia Nacional, porque luego otra cosa son los jueces que investigan las torturas, que es otro ámbito. Entonces, en resumen, tres poderes, cada uno con unas funciones, bueno, los tres poderes interactuando entre sí para posibilitar la impunidad de la tortura. Y como digo, son elementos estructurales, no son elementos puntuales o esporádicos, no, son elementos estructurales dentro de un Estado que quiere practicar la tortura y la quiere hacer con impunidad, ¿no? Y además de estos elementos estructurales, hay diversos actores que han posibilitado la impunidad en las torturas. Creo que ya has mencionado alguno, pero podríamos hablar de, entre otros, los jueces de instrucción que las investigan, los médicos forenses, los fiscales. ¿De qué manera han favorecido estos la impunidad o cuáles crees que deberíamos analizar? Sí, estas son piezas que junto a esos elementos que he analizado, pues lógicamente le dotan a la tortura, digamos, de un amparo, bueno, pues que ya todos sabemos, ¿no? Es decir, los datos, ¿no?, que tú mismo has dicho al principio, ¿no? ¿Cuáles son los datos en este momento? Tenemos miles de denuncias de tortura en Euskal Herria y tenemos 20 sentencias firmes de condena. 20 sentencias firmes de condena, que además se refieren, eso es otro dato importante, a hechos ocurridos entre 1979 y 1984. O sea, las condenas son de hechos de 1979 a 1984. Solo hay una excepción de Kepa Urra, que sus torturas fue torturado en el año 1992, ¿vale? Pero todas las demás condenas son de hechos entre 1979 y 1984. Es decir, que quitando ese caso de Kepa Urra, en los últimos 41 años no hay constancia en los tribunales españoles de que se haya torturado a ningún ciudadano vasco. Bueno, quiero decir, el dato es, digamos, concluyente, ¿no? Y lógicamente eso requiere, pues, de la intervención de diferentes actores, y de los cuales están los que tú me mencionas. O sea, el juez de instrucción. El juez de instrucción del lugar en que se investiga la tortura. Es decir, si una persona la han torturado en Donosti, pues lógicamente será el juez de Donosti. Si la han torturado en Madrid, será el juez de instrucción de Madrid. Ya estamos fuera de la Audiencia Nacional, ya nos hemos salido de la Audiencia Nacional. Bien, sea el de Madrid, pues el caso de Gurutze Iantzi, le torturaron en Tres Cantos y el juez que tuvo que investigar, o la jueza en este caso, era una jueza de Colmenar Viejo. Bueno, bien, ¿cuál es la actitud de estos jueces a los que les corresponde investigar las denuncias de torturas? Bueno, esto el Tribunal de Estrasburgo, digamos, lo ha repetido. Sabéis, tenemos 10 sentencias del Tribunal de Estrasburgo respecto de en donde se denuncia, se estiman las demandas por no haberse realizado una investigación eficaz, salvo en el caso de Portu Sarasola, que va más allá y habla de la existencia claramente de torturas. Bien, en esas sentencias, en todas ellas se repite, digamos, algunos patrones, ¿no? En donde, o sea, Estrasburgo va recogiendo patrones que se repiten en la actuación de los jueces de instrucción. ¿Cuáles son esos patrones? Uno, el juez de instrucción que investiga las torturas analiza exclusivamente los informes del forense. No le importa nada más. ¿Qué dicen los informes del forense? Si en el informe del forense no hay lesiones físicas, archivo. Es decir, las lesiones psíquicas, es decir, otro tipo de afectaciones no le importa, solamente si hay lesiones físicas, ¿eh? Y además, a la única persona que interroga o que llama al juzgado es a la médico forense para que se ratifique en su informe. Y nos hemos encontrado en multitud de procedimientos, pues los que yo conozco, por ejemplo, el caso de Martxelo Otamendi. A Martxelo Otamendi la jueza no le recibió declaración, pero lo mismo que Martxelo Otamendi, a muchos otros detenidos en los que la jueza que está investigando las torturas no quiere conocer el relato de hechos que hace el torturado. Solamente le interesa lo que dice la forense. Otra pauta común de los jueces de instrucción es que no practican diligencias de investigación que piden los abogados de los torturados. Habitualmente, nosotros lo que solicitamos que era que se identifique a los policías o guardias civiles que han intervenido en la detención, al objeto de que se les tome declaración, o a los guardias civiles o policías que estaban encargados de la custodia del detenido. En fin, no se practican diligencias, no se practican diligencias y automáticamente, en base, como digo, en la mayoría de los casos, en base a los informes forenses, la ratificación que hace el informe forense, se archivan los casos, ¿no? Esto además ha tenido una consecuencia, eso, digamos, se ha producido mucho el que los jueces sean competencia de Madrid, fundamentalmente, ¿por qué? Hemos dicho antes que los casos de torturas que llegaron a sentencia fueron los hechos ocurridos 79-84. Bien, en aquellos años los detenidos no eran trasladados ni a Burgos, como fue después, ni a Madrid. Es decir, quedaban en las dependencias de Intxaurrondo, en Guipúzcoa, en Vizcaya, en La Salve, etcétera, ¿no? Y, por tanto, la denuncia de torturas correspondía a investigar a los juzgados de San Sebastián, a los juzgados de Bilbo, etcétera. Y esas sentencias de condenas que hay son precisamente de procedimientos de aquellos años en donde los hechos se investigaban en los juzgados de Euskal Herria y intervenían los forenses de esos juzgados. Y, bueno, pues los informes que hacían eran de otra naturaleza, mucho más concretos, mucho más detallados, y eso dio lugar, efectivamente, a estas condenas que estamos hablando, ¿no? Claro, lógicamente, los funcionarios de policía y guardia civil aprenden y a partir de un determinado momento toman determinadas medidas. Por ejemplo, también, ¿por qué se consigue condenar en el caso de los hermanos Olarra, en el caso Lano, en el caso de Juana Goicoechea? ¿Por qué se consigue la condena? Porque, entre otras cosas, en aquel tiempo se les podía identificar porque agredían sin cubrirse ellos, ni sin tampoco poner pasamontañas o lo que sea a los detenidos. Iban de cara. ¿Qué hicieron a partir de entonces? Encapuchar al detenido. ¿Qué hicieron a partir de entonces? Mandar los detenidos a Burgos y posteriormente a Madrid, para que ya los juzgados de Donosti, de Bilbo, no investigaran. Y habéis visto, y esto vemos además, podemos ahora trasladarnos al 2008, En el 2008, Portu Sarasola, detenidos de torturas practicadas en Guipúzcoa, competencia de un juzgado de San Sebastián, intervienen los forenses de Donosti, intervienen médicos del hospital de Donosti, se juzga en la Audiencia Provincial de Guipúzcoa y se condena por torturas a los guardias civiles. ¿Qué pasa? Luego va al Tribunal Supremo y el Tribunal Supremo los absuelve, ¿verdad? Entonces, este traslado del detenido a Madrid es porque son conscientes de que la actuación de los jueces de instrucción fuera, bueno, hay algún otro caso de Valencia que es realmente, bueno, asombroso, los jueces de instrucción fuera de Euskal Herria, bueno, pues era mucho más fácil que archivaran los procedimientos, como efectivamente ha pasado, ¿no? Entonces, bueno, los jueces de instrucción, la actuación de los jueces de instrucción en las sentencias de Estrasburgo está criticada reiteradamente. Médico forense, pues los médicos forenses han contribuido a minimizar la tortura y han contribuido a ocultar la tortura, ¿no? El Tribunal de Estrasburgo también en numerosas sentencias le ha puesto un catálogo de actuaciones que tenían que desarrollar, partiendo de que se les diera un protocolo de atención a personas detenidas que no existía. El primer protocolo que hace el Ministerio de Justicia para la asistencia, para los médicos forenses que asisten a detenidos es del año 1997. Hasta entonces no existía. Y examinado por el CPT, ese tribunal, es, perdón, ese protocolo, el CPT en dos informes, la CPT en dos informes de 2003 y 2007, dice que ese protocolo es absolutamente insuficiente. Es decir, bueno, entonces, pues no sé, ¿no? Las cosas que ha dicho la CPT o Estrasburgo sobre la actuación de los médicos forenses es, pues les pide desde que se identifiquen de manera formal ante el detenido, porque aquí se han dado casos en donde efectivamente el detenido ya no sabe si está ante un médico forense o ante un guardia civil que se ha puesto una bata blanca, a decirles que tienen que incrementar el número de visitas diarias al detenido, que tienen que fijarse en las posibles lesiones psíquicas o la situación psíquica que presenta el detenido, objeto de valorar exactamente lo que realmente dice. Es decir, los consejos han sido múltiples, ¿no? O las orientaciones o las dadas de Estrasburgo, ¿no? Y luego hay casos, pues flagrantes, ¿no? Pues antes he mencionado el de Gurutze Iantzi, ¿no? Gurutze Iantzi era una chica de Urnieta, cuando le detuvieron tenía 31 años, en septiembre de 1993, creo que fue, salió de su casa, bueno, le detuvieron en su casa una madrugada y 24 horas después falleció en la comandancia de Tres Cantos, ¿no? Bien, pues aquí el informe que ha hecho la Comisión de Valoración del Gobierno vasco sobre el fallecimiento de Gurutze Iantzi es brutal, manifestando claramente que hay una negligencia médica porque se limitó a escucharle por teléfono el relato que decía de lo que sentía, que era un dolor en el esternón muy fuerte, y no se desplazó a la comandancia de Tres Cantos, no indicó que fuera trasladada de urgencia a un hospital, no hizo, por supuesto, una anamnesis. Es decir, bueno, pues, al final falleció, al poco tiempo de esa llamada, falleció, ¿no? Y realmente, bueno, considero que esos dolores del esternón podían deberse a una mera bronquitis, y le recetó un mucolítico, porque pensaba que eso era simplemente una bronquitis pulmonar que podía tener y no más, ¿no? Bueno, pues eso acabó con la vida de esa falta de atención, acabó con la vida de Gurutze Iantzi, ¿no? Y bueno, pues no sé, otro factor, los fiscales, por ejemplo, ¿no? ¿Qué hacen los fiscales ante la Audiencia Nacional? Los fiscales no hacen absolutamente nada. Es decir, el fiscal tiene la obligación, que las propias leyes antiterroristas dicen que el fiscal tiene que velar por los derechos del detenido, garantía de la ley, etcétera, ¿no? No he visto un fiscal que se haya desplazado una sola vez a una comisaría cuando llegan informes de malos tratos a detenidos, ¿no? Y a eso sí, para dar su aprobación a una prórroga de la detención o a la incomunicación, tres líneas de manera automática, de manera rutinaria, Inmediatamente, ¿no? Entonces, es otra pieza fundamental, cuando en otras ocasiones incluso ha puesto denuncias contra los denunciantes de malos tratos por supuesta denuncia falsa, ¿no? Entonces, bueno, todo esto, bueno, pues nos da, digamos, un poco el dibujo de el por qué y el cómo de la impunidad, es decir, todo esto juega, ¿no? Porque, bueno, sí, bai, barkatu. No, a ver, porque todo esto, ¿qué consecuencias trae, no? O sea, todo esto, ¿qué consecuencias trae desde el punto de vista de la impunidad, que es lo que estamos viendo, ¿no? Bueno, pues trae fundamentalmente dos consecuencias. Una que, como he dicho antes, el juez que investiga la tortura no tiene acceso al, o sea, no tiene acceso a el ámbito, digamos, de la detención. Antes he indicado que hay una barrera, hay una frontera, hay una separación entre la actuación de los cuerpos policiales y la actuación jurisdiccional. Es decir, el juez no controla la detención bajo la ley antiterrorista. El juez no controló la situación de Mikel Zabalza durante la aplicación de la legislación antiterrorista. No la aplica, no tiene acceso. Y entonces pensar que luego algo que se ha desarrollado en la clandestinidad va a poder ser investigado judicialmente cuando todo lo que se ha hecho se ha desarrollado, como he dicho antes, clandestinamente, sin posibilidad de control judicial, bueno, pues, no, pues hasta cierto punto, bueno, nos tiene un punto de ingenuidad incluso, ¿no? Es decir, cómo usted, que no ha estado en ese espacio, que es un espacio cerrado, opaco, oscuro, inaccesible, hermético, pongamos los calificativos que queramos, que se ha delimitado muy bien por parte de la legislación, ¿cómo luego va a poder investigar, ¿no? Pues, por tanto, ese no acceso a ese espacio por parte del juez mientras se desarrolla la detención hace que luego, lógicamente, la impunidad sea más fácil de mantener. Y segunda consecuencia, la segunda consecuencia es que ¿quién tiene el dominio de la prueba? El dominio de la prueba lo tienen los guardias civiles, ¿no? El dominio de la prueba lo tienen los policías que han estado en ese escenario sin testigos. Es un escenario entre torturadores y torturado o torturada, no hay nadie más. Me podéis decir, bueno, también otros delitos se cometen y está la víctima y el victimario, pero ya se investiga, ya se llega, ¿verdad? Pues efectivamente, ¿no? Delitos de agresión sexual, muchas veces está víctima y el victimario, pues ya se consigue investigar. Claro, pero es que aquí no solamente es que está el torturado, torturada y los torturadores, es que hay todo ese diseño alrededor, toda esa estructura que he explicado para precisamente evitar que se pueda investigar, ¿no? Por tanto, ellos son los dueños de la prueba, ellos tienen el dominio de lo que se va a aportar o no se va a aportar al procedimiento judicial y, en definitiva, la vía a una investigación directa de lo ocurrido está cortada. ¿Por qué? Porque los únicos testigos son ellos, ¿eh? Entonces, estas dos consecuencias pues, conducen a la impunidad. Muy bien, podríamos seguir mucho rato hablando, pero creo que ya no nos queda mucho, así que creo que te voy a lanzar la última pregunta y si luego nos queda algún minuto, pues si quieres hacer algún apunte más, habrá tiempo. Entonces, para terminar, me gustaría que mirásemos adelante. Bueno, sabemos que la tortura sigue teniendo efectos en quienes la han sufrido, pero también en la sociedad en su conjunto. Pero a pesar de ello existen numerosas iniciativas como la que hoy nos convoca que creen y bueno, continúan reclamando, bueno, denunciando, reclamando verdad, justicia, reparación. Teniendo eso en cuenta, ¿crees que es posible pensar en una erradicación de este fenómeno y en acabar con esta impunidad? A ver, vamos a ver, yo creo que lo que os he contado, si me habéis seguido, la conclusión, entre las conclusiones que se han podido llegar es la impotencia del derecho frente a la tortura, ¿no? O sea, la debilidad del Estado de Derecho frente, vamos a llamarle la razón de Estado, ¿no? Porque en definitivamente detrás de la tortura está la razón de Estado, ¿no? Porque es un instrumento que el Estado utiliza para sus supuestos altos intereses, ¿no? Bien, entonces se puede llegar a esa conclusión, porque efectivamente es así, ¿eh? Es más, Incluso los procedimientos penales, y esto no es para desanimar ni mucho menos, todo lo contrario, pero los procedimientos penales muchas veces son utilizados por el propio Estado. Son utilizados por el propio Estado, ¿para qué? Para mejorar sus técnicas de ocultación y protección de la tortura, e incluso son utilizados para mantener que la tortura es un residuo del pasado, una violencia policial de unos funcionarios cualesquiera, es decir, que no es una violencia de Estado, ¿no? Entonces, con esto es una advertencia simplemente, pero no para que, como consecuencia de eso, digamos, bueno, pues renunciamos entonces a los mecanismos penales, procesales penales, para luchar contra la tortura. Por supuesto que no. Por supuesto que no. Hay que seguir en la pelea como estáis vosotros, ¿no? Pero siempre siendo conscientes de cómo el Estado se va moviendo y cómo va, digamos, utilizando las diferentes piezas para mantener esa imagen de impunidad, ¿no? Entonces, vamos a ver, la tortura se abolió en el Estado español, bueno, como la mayoría de los Estados en Occidente, como consecuencia de la Ilustración, pero concretamente en España, en la Constitución de Bayona del año 1808, que entonces además no se utilizaba el término tortura, entonces se hablaba de el tormento, era el tormento, que era, entonces era distinto, es decir, era una tortura judicial y era un medio de prueba. Es decir, cuando se practicaba la tortura estaba el juez, estaba el verdugo y estaba el detenido, más un escribano, que era el que recogía lo que allí se decía o allí se veía, ¿verdad? Bien, eso lógicamente ya no es así, pero la tortura, a pesar de, como digo, se abolió entonces, pues bueno, la tortura es existente. A pesar de que todos los estados liberales que surgieron entonces recogían la abolición de la tortura. Posteriormente, ya en el siglo XX se producen las, digamos, los dramáticos hechos referidos derivados, digamos, de los regímenes totalitarios del nazismo alemán o del fascismo italiano, etcétera, en donde el uso de la tortura pues, fue constante, y mucho más, por supuesto, y ahí ya nacen los primeros instrumentos internacionales de prohibición de la tortura. Están de la Declaración Universal de Derechos Humanos, pasando por los pactos internacionales de derechos civiles y políticos, el Convenio Europeo de Derechos Humanos, es decir, ya todo un listado de convenios o pactos internacionales, que tampoco, como todos sabemos, conllevaron la desaparición de la tortura. Lo tenemos, en aquel tiempo incluso, pues tenemos el caso de la Argelia francesa, en donde la tortura fue un elemento estratégico, ¿no?, para acabar con el FLN, ¿no? Y luego, pues ya sabemos, es decir, más recientemente, después de del 11S, los casos que tenemos, la cárcel de Abu Ghraib, el Guantánamo, las torturas que practicaba la CIA en países europeos de manera secreta, en fin, todo lo que queramos, ¿no? Y hasta el momento actual, que no hace falta ni referirse, ¿verdad? Entonces, claro, la pregunta es, ¿se puede acabar con la tortura? Bien. Pues aquí nos encontramos con el dilema o la dialéctica Estado-ciudadano. Es decir, el problema de la tortura es el problema de poner límites al poder del Estado. Ese es el problema. ¿Por qué? Porque, digamos, en la medida que se quieran, sobre todo en una sociedad en la que hay tensiones políticas, en la medida que se quiera proteger o amparar los derechos de los ciudadanos, eso lógicamente va a llevar una limitación de las facultades, de los poderes del Estado para actuar contra ellos y, por tanto, también unas limitaciones en lo que es prácticas de tortura, ¿no? ¿Y qué ocurre? Que el Estado lo que busca, al Estado la tortura le es eficaz porque es un mecanismo de intimidación. Entonces, ¿hasta qué punto el Estado va a renunciar a la utilización de un elemento que le es útil bueno, pues para obtener sus objetivos, ¿no? Entonces, claro, pues decir, bueno, el Estado puede estar de acuerdo en no utilizar la tortura, pues cuando se da un delito, Pues no sé, un delito de corrupción, un delito de estafa, un delito de esta naturaleza. Pero el Estado va a renunciar al uso de la tortura cuando los delitos que se están investigando tienen una naturaleza o cariz político. Ese es el problema, ¿no? Ese es el problema. Y además, bueno, creo que no estamos viviendo, digamos, momentos de mucha racionalidad, ¿no? Y incluso pues hay literatura ya que habla de, bueno, no de legalizar, pero sí, digamos, de recuperar, de redefinir lo que es la tortura. Es decir, que el concepto de tortura hay que dejarlo para aquellas agresiones más graves que se produzcan contra un ciudadano, pero estas otras que no son tan graves, que no son tan crueles y demás, bueno, eso ya no es tortura, con lo cual ya habría, esas podían ser permitidas. Bueno, de hecho, pues no sé, en Israel hubo una comisión que se llamaba Comisión Landau, que era el nombre de un presidente del Tribunal Supremo israelí, en donde se aprobó en los años 80, se dictaminó que será favorable a una moderada presión física a los detenidos. Bueno, suponéis, es un claro eufemismo para ampliar la tortura, ¿no? Entonces, quiere decir que hay que seguir peleando, por supuesto, pero siendo conscientes de las limitaciones y de la propia utilización que hace el Estado de esa lucha en determinados momentos, ¿no? Honekin emanen diogu amaiera solasaldiari. Hau da gurean torturaren zigorgabetasunarekin lotuta dugun argazkia, gutxi gora behera. Panorama, bueno, kezkagarria izan daiteke, are etsigarria ere, baina, bueno, zorionez, ari dira urratsak egiten gutxinaka, eta, bueno, hain zuzen ere zigorgabetasun hori arrakalatzeko existitzen dira hau bezalako egitasmoak, eta eskerrak baditugun, ze, bueno, hitz egitea, hausnartzea, konpartitzea eta entzutea ezinbestekoa da, ez? Behintzat egia gailendu dadin. Beraz, mila esker Iñigo Iruin zure azalpen guztiengatik. Eskerrik asko zuei hain adi entzuteagatik eta mila esker berriz noski, Nafarroako torturatuen sareari, hau antolatzeagatik eta gonbidapenagatik. Eskerrik asko Iñigo eta Ana, Ane, zuen ekarpenengatik. Gu right mi tagit, gracias, eskerrik asko. Eskerrik beroenak, Nafarroako torturatuen sarea osatzen dugun gizon eta emakumeen izenean, aurtengo konferentzia honetan parte hartu duzuen, guztioi. Eta noski baita ere hona hurbildu zareten, lagun guztioi. Zuek guztiok posible egiten duzue konferentzia honen bi dimentsioak erdiestea. Alde batetik hausnarketa eta ezagutzarako gune eta tresna bilakatzea, eta bestaldetik torturaren aurkako eta egia eta justizian aldeko bozgorailu soziala izatea. Zentzu horretan, Jon Finucane eta Iñigo Iruinen gaurko ekarpenak guztiz interesgarriak izan dira. Hala, ikusi dugu Irlandan eta Euskal Herrian tortura eta errepresio mekanismoak ezberdinak izan zirela, baina horien atzean zegoen logika aldiz zoritxarrez berdina zela. Ikusi dugu ukazio eta inpunitate mekanismoak ere badituztela antzekotasun ugari. Eta aurreko urtetako konferentzietan bezala horien kontra errepresioaren eta torturaren bizirauleok, gu alegia, egin dugun borroka antzeko oinarri eta helburuekin egin dela. Ikusi dugu estatuetako edo nazioarteko justiziak dituzten bideen berma herritarron ekintza politikoa dela, bai Irlandan zein Euskal Herrian. Argi entzun dugu guretzat eztabaidaezina den hausnarketa bat. Gizarte demokratikoak ezin direla egiaren ukazioaren gainean eraiki. Esan dugu lehen ere, Nafarroako torturatuok ez dugula mendekuan eta zigorrean oinarritutako punitibismoan sinisten. Baina horrek ez du esan nahi gertatu zitzaigunaren gaineko ikerketa eta erakunden esku hartzea baztertzen dugunik, inondik inora. Kontrakoa eskatzen dugu, hain justu ere, ikerketa argitzea. Eta zigor hutsetatik harago doan ekintza publikoa eskatzen dugu. Gertatu zitzaiguna, nork egin zuen, nola, nork aginduta, eta zertarako egin zuten ezagutzeko eskubidea dugulako. Soilik egiak ahalbidetu baitezake guretzat erreparazio erreal bat. Baina adi, badu horrek gure kasu zehatzetatik harago doan dimentsio sozial bat. Izan ere, soilik egiak ahalbidetu baitezake halakorik berriro ez gertatzea. Jon Finucanek argi azaldu duen bezala, tortura eta giza eskubideen urraketatik ikertzeari uko egitea ez da legezko porrota bakarrik. Demokratikoa ere bada, porrota demokratikoa. Estatu batek bere irregulartasunak ezkutatzen dituen bakoitzean, ahuldu egiten du herritarren eta gobernuen arteko kontratu soziala. Zigorgabetasunak herritarrei transmititzen die lege baldintzapekoa dela eta eskubideak selektiboak direla. Denborak aurrera egin ahala horrek erakundeekiko konfiantza areagotzen du eta alienazioa elikatzen du. Gatazka berpizteko zoritxarrez baldintza egokiak. Eta hausnarketa sakona da hori, oso sakona. Gaur zabalik geratzen dena, baina etorkizunean auskalo, baina berartu beharko duguna, ez. Izan ere, Espainiako estatuen torturak izan dituen eragile eta mekanismoetatik haratago ezagutu behar dugu ze helburu bilatu dituen. Zer helburu politikorekin egin da guzti hau? Ze bide eta aukera politiko itxi nahi izan dira torturaren bidez? Garaian errepublika, memoria antifascista, federalismoa, autodeterminazioa, justizia soziala, zergatik eta zertarako torturatu da hemen? Iñigo Iruinek lehen esan bezala, tortura ez da biolentzia poliziala, baizik eta estatu biolentzia bada. Estatu erabaki bada. Razón de estado, ongi esan duen bezala. Eta gure ustez, gatazka politikoak sortu dituzten arrazoiei ez heltzeak, gatazka horiek betikotzeko eta behin eta berriz berpizteko aukerak zabalik uzten dituzte. Eta halakorik ez gertatzeko bidea gure ustez giza eskubideetan, justizian eta demokrazian sakontzea da, behin eta berriz. Hori da benetako bidea Palestinan, Irlandan edo Euskal Herrian. Guri eta mundu osoan gertatutakoa berriro, inoiz eta inon gerta ez dadin. Horretarako gaude lanean eta hori lortzeko laguntza eskatzen dizuegu. Hona hurbildu zareten ordezkari politiko, gizarte eragile, kazetari eta batez ere zuek guztioi, herritarroi. Zeren impunitateen aurrean, Jon Finucanek lehen ongi esan duen bezala, egiak beti aurkitzen du bere bidea. Hala izan dadin. Guztion artean lortuko dugu. Mila esker. Eta orain bai, amaitzeko, lau ohar, labur. Igande honetan, azaroak 9an, arratsaldeko 5:30, Pinakui aretoan, lehengo Salesas, elizan zena, mikroantzerki soziala eskainiko da Eszenikaren eskutik. Nafarroako torturatuen sareak, bertako artista eszenikoek lagunduta, sormen eta kultur bitartekotza prozesu batetik jaiotako mikroantzerki sozialeko hiru istorio aurkeztuko dira. Bigarren oharra, lehen aipatu dugun bezala, aurten, azaroan 26an, 40 urte beteko dira Guardia Zibilak Mikel Zabaltza Garate atxilotu, torturatu eta hil zutenetik. Data seinalatu hau probestuz, Altzakoa, Aezkoa eta Bortziretako herri ekimenak, Debuseko langileak, torturatuen sareak eta Egiari Zor fundazioak elkarlanean Mikel Zabaltza 40 urte gogoan egitasmoa aurkeztu zen. Eta dakizuenez, azaroaren 26tik abenduaren 14ra herri Nafarroa zein Gipuzkoako herri ezberdinetatik pasako den autobus bira animatzen zaituztegu. Autobus bira eta erakusketara parte hartzera, eta zehazki abenduaren 14an Donostiko bulebarrean autobusari aurrera egiteko antolatuko den azken amaiera ekitaldira parte hartzera animatzen zaituztegu. Gogoratu, orain, joan baino lehen, itzulpenerako aparatuak entregatu behar direla bertan sarreran, eta sarreran ere baduzue mahai gainean, inkestatxo bat, eta eskertzen dizuegu mesedez, betetzea, beti lan asko dugu, argi geratu da, eta lana ongi egiteko, beti hobetu behar da, beraz. Ekarpenak izan ezkero, ongi etorriak. Mila esker bihotzez, eta animo eta aurrera.